Martiarena, hau poza zu hemen japen izateagatik. Eskerrik asko, gonbidatzeagatik, nire oso pozik nago. Eta, batzuk esango dute hau entxufea dela, baina, berdin zaigu. Esatia duela nahi dutena, ez da? Bai. Gu hemen gustora gaude eta. Humorearen munduan ezaguna, zeinek esango luke txikitan lotxatia zinena, eta orain berriz, lotxagabe bat, ez dakit oso ondo horrela definitzea edo? Nire irakasle izan zirenak harrituta daude. Orain urteak pasata nola nabilen, jende aurreko jardunean, eta umetan lotxatia, eta oraindik ere momentu batzutan banaiz lotxatia, baina, jende aurrean eta lan egitea tokatzen denean eta da gustatzen zaidan zerbait, komunikazioa, komunikatzaile izatea, eta, pasioz bizi dudan zerbait. Beraz, urte asko isilik eta orain errekuperatzen. Hori da. Noiz hartu zenuen zure burua, edo noiz esan zenion zure buruari humoregile zinela? Gazteleraz esan nion nire buruari, eta altuan, oporretara joan nintzen, eta ostatuko atezainarekin eta hizketan, eta galdetu zidan, zertan lan egiten nuen, eta soy humorista, esan nion, horaxe esan nion, eta ze esan dezu ez? Zure etxean inorri ez diozu esaten, eta zure buruari ere ez diozu onartzen humoregilea zarenik, eta soy humorista, esan nuen, eta pentsatu nuen, agian bazela garaia edo, urtebete banindoan bakarrizketak eta egiten, eta hola, eta agian onartu beharko nuela, humorea egiten nuela, eta nire bizitzaren zati handiena humorea dela. Eta zergatik kosta zitzaizun? Pauso hori edo horrela definitzea? Horrelakotan gertatzen dena da, ez dugula norbere buruarengan sinisten ez da. Orduan nik uste dute, ez dakigunez esaten zer garen edo kostatzen zaigunez etiketa jartzea zerbait ona denean, ze etiketa txarrak jartzen oso ongi dakigu gure buruari, horre zehola kostatzen zitzaidan zerbait, eta iritsi zela momentu bat esateko humorea egiten dut, eta ja onartzen diot nire buruari, eta kurrikulumean ere horrela dute jarria, humoregilea. Baina txikitatik egin nahi zenuen humorea, edo aspaldidanik datorren ametsa da, nola sortu zen? Humorea gure etxean oso presente egon da, aitonaren bitartez, aitaren bitartez, nik oso presente irudikatzen dute umetan ere gure etxean, ezta? Eta ze urte zen, Euskal Herriko Bertsolari Txapelketaren bueltan argian saio bat egin genuen, damutuko zaizute, website bat edo websaio bat, eta hor ikusi nuen, bazela zerbait gustatzen zitzaidana, eta hortxe, eta Oiartzun Irratian ere ongetorri katxonderztanera saioa egiten genuen, edo hor, humorearen bueltan, eta beti parrez, eta esaten, hemen badago zerbait, baina ez nuen pausurik ematen, eta nire inguruan bazeuden oso argi ikusten zutenak nik hori egin behar nuela, eta bakarrizketak egin behar nituela, eta esaten zidaten, benga, animo, eutxi, eta nik ez, lasai, eta hor bat zegoen, duela 5 urte, 6, agian, hor zegoen mamua edo zerbait, energia hori bat zegoen. Baina bildu zenuen indarra eta kemena, eta lehen biziko bakarrizketa egin zenuen, ez da? Gogoratzen zara, nola izan zen, fiskat nola zeunden? Duela 3 urte, Oiartzungo Santillotan, Oiartzungo Iturriotz auzoko Santillotan izan zen, eta da oso plaza potentea. Zean oso tradizioa handia du antzerkiak edo bakarrizketak, urtero saioren bat eramaten zuten, ez? Eta ni ikusle bezala, banekin plaza hori zertzen. Eta bertako antolatzaileak Jon Zabaleku zapok zera matzan pare bat urte esanez egin behar nuela. Eta nik, baina idatzi egin behar dut, ez dakize kristona hitzakiak. Eta izan zen, duela 3 urte urtarrilan bera etorri zen Oiartzun Irratira, informatikaria zen, eta zurekin hitz egin behar dut, eta nik, baina ez dakizu, Iturriozko festetan monologoa egingoet. Eta holaxe garbi esan nion, eta ezin duzu ez esan, eta eta holaxe urtarriletik uztailera, prestaketa hortan, ez? Eta esatezu, eta eguna hurbildu ala, geozta urduriago, baina oso polita izan zen. Tabladura igo aurretikan kaka egin da, zean
500 pertsona zeuden, ez da, lagun artean, 20-30 pertsonan aurrean, horrek ere ematen duela impresia, baizik eta 500 pertsonaren aurrean, denak ezagunak, eta holtzara igo aurretikan, aizpagaztena, esan nion, nire nik etxeak juna, neharri nahi eta, bagoain ezin dezu. Hola esan zian, hasi que, venga. Eta Jon Zabalekuk asko lagundu zian baitare, eta hasieran holtzara igo nintzenean, urduri. Eta arnaz ezin kudeatu, eta, baina gero, 5 minutura izan zen klak, eta gozatzen hasi nintzen, eta hasi nintzen izketan, eta arro inda, eta zea, eta izan zen kristone gozatua, bai, sekulako oparia, eta beti eskertuko jote Joni, nerekiko indako apustu hoi, nik nire buruan gantzin ez nunean, beak intzulako, eta guain da, saio oro, plaza oro oso presente dudan pertsona. Bea guain lehen urtean hiltzen, baina nik egunerokoan oso presente dudan laguna. Eta horria, nahi bati bide eman zen ion, ez da? Bai, gero ja, pixkanaka hasitzen beste mugimendu bat, ez? Eta ja argi egunean Gasteizen, Gazteluko festetan, eta pixkanaka hasi nintzen. Eta gustora, egia esan, konturatzen zara, gauza batzuk, lehenengoa oso herrikoa zela, oso herriko erreferentziak nituela, horiek ez dutela kanpoan balio, beste zerbait asmatu behar nuela, eta, bai, plaza batzuk egin nituen, bakarrik, baina gero, zurekin elkartu nintzen, eta orduan ja aldaketa izan zen, ez? Ja, orduzkeroztik bakarrik, uste, oso gutxitan egin dudala, eta oso konkretua izan denean zerbait. Zuk esan dezun bezala, gero binakako bakarrizketa saioak egiten hasi zinen, bakean dagoena, bakean utzi... Hasi ginen, esan behar du, pixka bat arraroa dau. Eta orduzgeroztikan, bi urte pasatxo, eta 100 emanaldi, baino gehiago ere, 102 inguru horretan, ez da? Nola bizi izan dituzu esperientzia hori, batetik bestera, holtza asko egitea? Bai, netzat izan da opari bat. Opari bat, eta zurekin itxia, ez? Jendeak... Bai, esango du. Bai, jendeak esango du ez, baina gu aspalditik ezagutzen geha. Hori da, nola hasi zen hau dena? Eta, ni zure bekaduna nintzen, Udako Euskal Unibertsitatean. Eta bai, nik uste horra hasieratik konektatu genula, ez? Humoretik eta humore berdintxua, ezaugarri asko, naiz eta adintartea izan. Ez dena handia ere, aitortuko dugu, baina konexio hori suertatzen da pertsona batzun artean, ez? Maite mintzen zean bezala, nik uste dut, eta hor sortu zela zerbait. Eta, zeon zerbait pendiente, ez? Egiteko genuen hori, eta zuk ere elkarrizketa batean esan zenuen, ez? Zer geratzen zaizu egiteko, eta nerekin monologo bat erantzun zenuen. Eta, etzen momentua iristen, baina magia. Eta duela 2 urteko, 3 urteko azaroan, sortu zen, ez? Aukera, zerbait egiteko. Eta aurretik hitz egin da genuen, zeri buruz hitz egingo genuen, feminismoa, umorea nola joango zen, adina, amatasuna, ez amatasuna, parrandako kontuak, gorputzan kontuak, eta orduan ez zitzaigun zaila ineztare osatzea, ez? Eta, hasieran euskerai buruzkoa bakarrekin genuen, baina, geho lankura joan ginen, eta beraiek baietz esan zuten, ez? Ikusi gabe, benetan ze ingo genuen, baina beraiek urtarrilean, promozioko garaian eta benga bota zuten, eta hasi ziren guri deika, eta opari bat. Egia esan oso pozik bizi dudan zerbait, beti plaza bat datorrenean poz hori ez, halako herritan bai, osea, eta badakigu gure garaiak zein diren, ez? Azaroaren 25-eko buelta hori izaten dela, martxoaren 8-ko ere bai, Euskaraldiarekin ere zorte izan genuen eta plaza asko egin genituen. Eta nekatuta ibiltzen gara, baina ezakit, zoragarria da. Nik ez dakit deskribatzen ze sentitzen duten. Zuk baldin bakizu, esan. Ez baina zuzea, erantzun berduna. Baina bai. Zuk ustezu arrakastaren, plaza ez dire egiten horrela, ez dara, hain errez ez da, saio batekin esan nahi dut. Arrakastaren gak bakas horretan zein izan dela usten duzu?
Ba, nik uste dut, 3 faktore elkartzen diela, eta da umorea, generoa eta euskera, ez? Eta bi emakume oholtzan umorea eginez ez da munduko gauza ohikoena, ez gaude ohituta hori ikustera, eta jende horren gose da. Eta aukera hori eskaintzea, ez gaude asko, eta aprobetxatzen ari gara, olatu hori etorri zaigu, eta baita ere oso herri txikitan egin dugula, ez? Ez dugulako ezer behar, formatu aldetik ez dugulako ezer behar, horrelaxe bi aulkitan eserite egoten gara, eta hau egin liteke Orexan eta egin liteke Bilbon, ez? Eta herri horietan ibili gara, hiriburutan ibili gara, eta hortan asmatu dugu eta kontatzen duguna ere da oso gauza xumea, errealitatea, baina humoretik. Eta agian, orain arte ez ginen edo jendeatzen horri buruz pentsatzen jarrita humoretik edo nola begiratu edo, eta oso eguneroko gauzak dira, guk ez dugu ezer asmatu, Osea, asmatu dugu kontatzen, asmatu dugu formulan. Baina hemen, fisika kuantikoko ez dakitze, ez dugu asmatu. Gainera, egia da, desberdindu behar dela antzerki bat, humorezko antzerki bat, edo kasu honetan, bakarrizketak ez da berdina, ez da? Bai, oida, nik askotan aurkeztu gaitu ze, aktoreak, eta nik ez dut nire buru aktore konsideratzen, oraindik. Naiz eta. Tokatu zait lantxo batzuk egitea, baina, ez bakarrizketak dira beste zerbait. Ez, humoregile batek edo bakarrizketak egiten dituen batek agian aktore izateko balio du, edo ez. Eta aktore batek bakarrizketak egiteko balioko du batzuetan, eta beste batzuetan ez. Hor bakoitzak bere estiloa du, edo bere formatua, edo kontatzeko beste modu bat da. Eta norberatik, ez da? Bai, eta hor nik uste guretik kontatzen dugula, hori ere badela gakoa, eta jendeak egi hori ikusten duela. Gero, egia eta gezurraren arteko, ez, fikzio ze hori horrere badago, esageratzen dugu. Hori da, humoreare. Hori da, ezakitzenei gertatutakoak gure egiten dugu, eta orduan, da, gure miseriak kontatzea, baina humoretik. Bai. Eta emakumeak gehiago berbada emakumen gana iritsi zarete, ez da? Edo gara, ez dakit nola esan dagoeneko. Bai, ni bai, zu ez. Bai, normalean bai, gaina entzun izan dugu. Baina zer da, emakumeentzat, ez da emakumeentzat, da mundu guztiarentzat, ez? Baina hala etiketatzen gaituzte baitare, eta kontratatzen gaituztenetan askotan feminismo taldetatik edo feminismo ataletik, ez? Kulturatik oso gutxitan, euskeratik agian baitare, orduan hor ikusten da, eta bai, konektatzen duzu zure berdinekin. Eta orduan, badaude oso ongi pasatzen duten gizonak, eta esate dizute oso ongi pasa dugu, eta aitortzen dute, eta nik ez nekien hori, eta ezakize, eta hor ikusten da, ez? Txistea botatzen dugunean, emakume guztiek parre batera itute, ez? Batera joten da, eta gizonak geratzen dira kasu batzuetan, hemen ze galdu dugu, ez? Bada zerbait errealitate bat ikusten ez dutena. Eta guk hori erakusten dugu, eta momentu batzutan, baina hau egila da, guk hau egitan gertatzen zaigu, ez dugu ezer asmatu. Eta bai, denetik, horrere. Baitzen, oraindikan, aipatu dezunen aritik, ez da, oraindikan behar bada humoregileen erreferentzia gizonezkoa da, ez da, gizonezkoa da, universala eta neutroa. Bai, eta entzuten duzu, eske nik emakumeen humore ez dut ulertzen. Eske ez da, emakumeena da emakumeentzat, eta gizonena denentzat, ez? Urte pila bat goaz gizonezkoen humore hori kontsumitzen, eta ematen du hori dela normala. Eta emakumeak etzatea graziosak, hori askotan entzuten den zerbait da, ez? Beti erakutsi gutelako, bigarren plano batean, diskretak izan behar dugula, ezin dugula parre egin, eta parre egin behar diegu gaina gizonen txistei. Eta gero sartzen denean emakume bat humorea egitea, eta orain arte normalena zen gizonek emakumei parre egitea, baina, klaro, emakumeek gizonei parre egitea, hor deserosotasunak sortzen dira, eta ez da, publikoan ere ikusten da, batzuk mindu egiten direla, ez da ohikoena ez dara, baina bai ez da erosoa. Beraientzat, baina ikasi beharko dute, ze hau aldatzen ari da, eta hemen iraultza bat, humoretik egingo dugu iraultza, eta bai, hitzpotoloak dira, esan esageratu da, baina
baina bai, aldaketa bat badator eta egon behar du aldaketa horrek. Bai, zuk egiten duzuna humorea ez bakarri bakean, bestela ere, genero ikuspegitik, ezta? Egiten duzu batez ere. Bai, beti hortan saiatzen naiz, ni emakumea naiz, feminista naiz, eta bai, zalantzari gabe iruditzen zait egin behar den gauza bat da, naiz eta batzutan deserosoa izan batzuentzat, eta emakume askorentzat ere, bai, ez? Segun esaten duzun, baina hori esan dut? Bai, hori esan dut, ez? Eta azaleratzea oso gauza konkretuak, deserosatasuna sortzen du, baina humorea hori ere. Adibide bat jarri dezakezu, deserosatasuna sortzen duena? Bai, adibidez, gure emanaldian, zuk esaten duzunean aluaren usai aldatu nahi digutela, eta nik hor komentario egiten dut, ez? Eta gizonan hankatarteko usaiakin, ze gertatzen da? Ez, ze gertatzen da, eta nik badakatze soluzio bat, ez? Eta da, pinuan ambientadoria zakotxeko bat, da, zakilean jarri zintzilik, eta jazta. Eta hor, klaro, horren bitartez, esaten ari zera, nik buztanak jaten ditu dela, edo jan izan ditu dela. Eta hori publikoki esatea, da, ostra, hori esan du, ez? Edo titiak txupatzen dizkiatela. Beste modu batera esan da, baina hori esaten dut, eta jendearen da. Bai, ez da? Hor badago emakumeak, emakumeen seksualitatea, emakumeen gorputzak ere, bai, ez da? Bai, horrek sortzen dut deserosotasuna, baina, politia da ikustea, eta gainera, txiste konkretu batzuk egin ditu danean, titiak txupatzearen adibidez, lehenengo aldian, nik barre egin nuen arte, inork ez zuen barre egin. Olako tentsio bat sortu zen, eta gero, ordutik, ez dakit, aldatu duelako kontatzeko modua, edo jendeak harrituta geratzen da. Baina, hori izan aldo, bai, hori izan dut. Ez? Eta, bueno. Bai, zeren beste gauzat orain aipatu dezuna, ez da, monologoa, oda, bakarrizketa, ez da beti berdina. Hau da, berdintxoa da, baina ez beti berdina. Ez, lekuak eragiten du lako, aretoak eragiten du, jendeak eragiten du, guze humoretan, ze aldartetan gauden eragiten du. Kontatzen duguna oinarrian berdina da, aldaerak daude, eta arrotzen garenean, hor improvisazioa sartzen da, eta nabaritzen da, gainera, ze askotan gertatu zaigu, zuk zerbait esan, tan parrez astea, edo nik zerbait esan, eta jendeak ez daki hori bapatean den, edo prestatua den, edo, bueno, bai, horrek ematen digu, aukera improvisatzeko, eta oinarrian berdina da, eta hor improvisazioa ondo atera balin bada, badakizu hurrengo saioa funtzionatuko duela, seguruenikan, eta aprobetxatzen duzu, eta beste gauza batzuk ikusi gugunak denborarekin, honek ja ez du funtzionatzen, kendu egin dugu, orduan, baina oinarria berdina da. Baina, lare, egun aldiz, egun baino gehiagotan aldiz gauza berdinak, ez zarete edo ez gara aspertzen zeatik, ez zara aspertzen? Ni ez behintzat, ez? Zergatik handa hori? Gu ongi moldatzen garelako, ez? Bai, nahiz eta berdina izan, herriak ez dira berdinak, publikoa ez da berdina, badaude behin baino gehiotan ikusi dutenak, eta ezakit, ni ez nahiz aspertu oraindikan, ez? Eta aspertzen naizen egunean utziko dut, emanaldi hori, baina oraindik ez. Eta orain gutxi jaso dugu eskaera bat 2021ko maiatzerako. Beraz, presente eduki behar dugu oraindikan, kontatu behar duguna. Eta adibidez, gertatu da kasurik, publikoak barrerik egiten ez duenean, hau da, publiko zaila da denean, azken finean, bakarrizketa bati eskatzen zaiona da, jendeari barre egin eraztea, hori azterketa zaila izaten da, ez da? Eta kontuan hartuta, humore ez dela unibertsala. Eta Euskal Herrian herri batetik bestera asko aldatzen dela, izaera desberdinak ditugu, herri batzuk hotzagoa dira, besteak beroagoa dira, eta parre egiten ez dutenean, elkarrei behiratu eta aurrea, ez? Eta, baitare balio dute saio horiek humiltzeko. Nik uste, ez, gerta daiteke aste batean 5 saio izatea, eta 3 kristonak izatea, jendeak parre pila bat, ezakize, bakize, eta laugarrena, pun, etorri, eta inorrek ez du parrein, eta orduan, 3 saioetan etzea munduko onena, eta jendeak parrein ez dunean etzea munduko txarrena, ez? Pixkat, humildu ginen, eta hortarako ere balio dut, ikusteko, herri bakoitzak nola funtzionatzen duen, eta gero esate dizute, igual, parra ez dute egin, baina ze ongi pasa dugu, ze rarua dien, ez? Baina saio horiek balio dute, tablak hartzeko esaten duguna, ez? Gogortzeko? Bai, zailtzeko, ez? Eta edozein lekutan indezakezula demostratzeko.
zure buruai, nik uste balioa ere badutela, eta eman behar diegula, saioi. Ordurik jartzen zara, hasi baino leno? Bai, beti egoten daula momentu bat urduritasunana, eta bai, eta oso areto desberdinetan egin dugunez ere desberdina da, ez? Iruñako antzerki eskola kamerinotan zaudez, ez du ikusten jendea sartzen, baina jutezea goizuetara edo oreixara, eta aretoan zaude eta jendea sartzen, eta kaixo ezagize izketan, desberdinak izaten dira baita ere, ez? Baina bai, urduritasun puntuik beti errespetuagatik, bereziki publikoarekiko. Ze tensio gabe juten batzea, ezakit, ez dakazula arduraik edo berdintzaizula, ez? Eta pixkat, tensio horrekin baldin bat zaude, alertago zaude. Eta adi zaude baita ere zeiden gertatzen zure inguruan. Ze horren arabera ere, improvisatzeko aukera emateizu. Eta Euskal Herri guztirik zehar, edo ia guztitikan ibili gara? Bai. Ezakit, izan da Nafarroan, Bianan edo baita ere iparraldean ere, ezta? Egoera soziolinguistikoa eta errealitatea ere desberdina denean, nola jokatzen duzue baita ere? Alde batetik, nahi balio izan dut kontzientzia hartzeko, nik ze zortea dudan, herri euskaldun batean bizi naizelako, eta ez dudalako arazorik nire egunerokoan euskaraz bizitzeko. Eta herri txikietan, bai Bianan, Bidarrain, ze zailtasun dituzten eta hala ere ze ilusioz antolatzen dituzten, holako ekimenak eta nahi dute gu joatea, gogotsu daude, parte hartzaile daude, eta niretzat oso aberasgarria izan du da, ez? Errealitate hori ikustia, eta bai herri desberdinak ezagutu, jende desberdinak ezagutu, eta esan dut lehen, opari bat. Eta, segiko nuke, eta beti galdetzei gute, eta berria, eta, guaindikan herri pila ditugu iteko, baina, galdetuko izut hori ere. Baina, bai, alde hortatik soziolinguistika hori ere ikustea, edo txarkoa garazoa zela, edo Etxebarrin ere oso saio polita izan zen, euskaltegiko ikasleekin egin genuena, eta gero antolatzaileek esan ziguten, hurrengo egunean, hizketan aritu ziren, eta baziren, eta ezakizu, eta hori jasotzea oso polita da. Eta badago adibidez gairik umorea egingo ezenukenak? Badaukazu zuk mugarik? Ez nuke esango jakiten. Nire ustez umoreak ez luke mugarik izan behar, konstiente izan eta nondik egiten den, betire. Betigorako umorea, berdinetik berdinekora. Ezakit badudan olak gairik ez nukenik egingo. Eta bai iruditzen zait, oraindikan gauza batzuei buruz ezin dela. Edo jende ez da hola prest umorea egiteko eta entzuteko, zauri asko daudelako. Baina nik nire inguruan komentatu izan dut Euskal Gatazkari buruz umorez zerbait egin beharko litzatekela. Jaso dudana da, ez gaude prest. Beraz, nik ez dudanez errealitate hori erabat ezagutzen, erabat kontrolatzen eta ezagutzen dutenek esan didatenez ez daudela prest, ez naiz lan horietan, ura handi horietan sartuko ez da. Baina nik uste bai, etorkizunean egin beharko dugun zerbait izango dela Euskal Herritar bezala. Eta zuri umoreak zer ematen dizu? Umorea egiteak, batez ere kasu honetan sortzaile moduan galdetzen dizut. Nahi kriston poza. Kriston poza emateit, jendea parrez ikustiak, entzutiak, sentitziak. Zagit, nire inguruan lagun artean parrez, nire komentarioekin eta ikustetenean jendean kontatzen ari naizen horrekin parrez ari dela, da nire arrotu iten naiz, eta benga, eta esageratu, eta hola sortzen dira gauzak baitare ez. Eta orduan paperean gauza bat da, eta grazia egin dezake edo ez, baina gero jende aurrean testatu behar da. Eta horrek ikusi jende aurrean funtzionatzen duen edo ez. Nonta ez den artikuluren bat edo zerbait konkretua ez da. Baina niri jende aurrekoa gustatzen zait. Edo irratian egin izan dudana, edo bai, eta orduan netzatoko da kriston txutea. Bai, matei ez dakit nola deskribatu, baina... Bete egiten zaitxo. Bete, bai, da sortzen den energia hori da magikoa. Bai, argi bat, ezakit, kriston filosofia esango nuke guainela, baina ez da, nik guztua haitzen az eta betetzen agurrek, bai.
Eta kasu honetan, horri helduta orduan, barre egina eraztea gehiago gustatzen zaizu, barre egitea baino? Biak gustatzen zaizkite, nik barre asko egiten detena naiz, eta bai, gustatzen zait kontsumitzea baita ere, eta parreitea, osea, lepo jarri lori, venga, eta gaina barre oso kontagiosoa dakat, orduan parre eta, venga, segi parrez, bai, gustatzen zait, parre inarazi, eta iteare, bai, gustatzen zait. Eta zerk edo nork eginarazten dizu zuri, barre? Nei, zuk. Bai, jende jakingo balu, kotxean inditugun kilometro guztitan zenbat parre indu egun, parre osasuna balin bada eta kaloriak erretzen badia, erretzen ditula? Bai, iten dugu, kilometroak aina parre iten dugu, orduan, bai, edo, ezagit, nire atxake bai, kriston parre gurea emateit, bere komentaioak, bere aizkoraka da, zorrotzoiek eta nola asmatzen duen, edo bai, badao oso humoregile onak daude, hain ezagunak ez dienak ez, baina bai, edo Andonia gainak behar ere iruditzen zaitola kriston humore fina dakala, eta bai, batzutan gaiztu ere bai, baina gustatzen zait beha entzuteare bai, nola haitzen den, eta bueno, geho ikustea Aitziber Garmendia bat, edo guain barre librean egiten haidean lanare bai, Jon Plazaola, edo Nerea Arriola eta beste esparru batzutan, gustatzen zait, oire, kontsumitzea. Eta humorea zer edo nork kentzen dizu? Kentzen dit, sukaldatu esaten duen jendeak. Eta oso serio jarriko naiz, bai. Ezin dut horrekin. Ezin dut, iruditzen zait, aurkitu nahi dut lehenengo aldiz sukaldatu esan zuen pertsona, ezagit, zer ingo nioke, baina ez da, ez zait ongi iruditzen, ezin dut, asko haserretzen naiz. Kozinatu esan behar da. Kozinatu esan behar da, eta komunikabideetan, irratian eta telebistan da, sukaldatu, eta asko haserretzen naiz, asko, eta onartzen dut nire laguneko esatea, bestela lagunik gabe geratuko litzateke. Bestela Euskal Herrian izango ginaken, zigorritorri eta zutani, ez? Baina, bai, ez da esamolde jator bat, eta nire sukaldatu, inoritz, nire amona zenak eta ez zuteneko da, kozinatu edo sukaldian edo sukaldian prepatu zerbait, eta asko haserretzen agurrek, jartzen egola, baina mono, hola, ez nuke. Eta bukatzen juteko, eskuartean dituzun proiektuak zeintzu dira? Ezakit. Bueno, guain zutanik esan genuen urte hasieran ez, COVID-a iritsi baino lehen, udazkeneako berri jaingo deu, eta zera? Bueno, espero dut berri jaitea. Hori da, egin beharko da. Ja, pixkanaka moldatzen. Eta, bueno, guain baitaren ere Arriolakin elkartu naiz. Eta, bueno, bilatu genuen, bilek elkartzen gaitun puntu hori, puntu klabe hori, magikoa dena. Eta... Esateri dago? Ez dut esango. Baina, bueno, aigea pixkanaka loditzen asuntua. Eta, bueno, ez diogu fetxaik edo dataik jarri. Baina, guain fetxa esaten badet eta sukaldatu ez esan. Dataik ez diogu jarri, baina, bueno, urte bukaerako, urte hasierarako gustatuko litzaiguke zerbait plazaratzea. Ez du bakarrizketatik izango, eta horrek eskatuko niri pertsonalki beste buelta bat ematea, zen nerea bai, nerea aktoria da, ni ez. Baina, ikusiko dugu aigea prestatzen, ilusioz, eta guaina aigea elkar ezagutzen eta elkar biluzten. Konfiantza hori sortzeko eta ustuzketa lan hortan, eta ikusiko dugu ze datorren. Mirari, sorte hona izan dezazula, aurrerantzean, batekin, bestekin, plazer bada, niretzat oso elkarrizketa berezia, eta ez dutena astuko, eta bile esker, gurekin egoteagatik. Eskerrik asko, zuri eta zuei, japeko jendeai. Gaurkotasuneko gaiak poltsikoan. Aldizkaria ostiralero doan eskuko telefonoan eta tabletan. Deskargatu aplikazioa. Egin txap, irakurri, ukitu, ikusi, entzun.